gaurko saio honetara nik ekarri den helburua izan da gitxu bera esplikatzea badagoela nolabaiteko aro aldaketa bat, ezta? Haukin ditugula duela gutxi hartu horrelako uste batzuk, pentsatuz euskerak haukingo zuela ezagutzatik jauzi importante bat erabilerara, eta hori ez dela gertatu, gero abiadura handiagoan joango zala, hori besta gertatu. Orduan, uste dut, beste hainbat konturekin batera reflexionatu egin behar dela, bai euskararen inguruan, bai horren herri honen inguruan, herri honen geroaren inguruan, baita produktu kulturalen inguruan, baitan proposatu behar dugun, da egin behar eta zer nolako lehentasunak ipintzaren inguruan, uste dut, horrelako zerbait egin beharra dagoela patxada ez da. Ikusita, euskerak albatetik muga soziala dituela. Euskerak askotan pentsatzen du, jente gazte batek eta ez duela hitz egiten, nahi ez duelako, edo ordenara errez pasatzen dalako, eta baina nik uste dut guzti horren aurrean, badaudela beste bat kontu eta da, askotan errestasuna ez dauka, bestautan ez dauka kompetentzia nahikoa, bestautan ez du ikasi, ez da bere hizkuntza bizikoa, orduan nik uste dut elementu guzti horiek berrikusi egin behar dela. Eta hortik abiatu behar dugula, eta lasai, eta relatu berri bat sortu gure etorkizunari buruz. Eta gainera, esan dagoaren aritik uste dut egin behar diren hausnarketak eta ez direla bakarrik eremu kulturalera mugatzen, ezta? Uste dut, heldu zaigula ere, nolabait herri honen geroari buruzko erreflexio bat egiteko garaia, ezta? Eta hor sartu behar dugu elementu netzat importante bat, eta da norekin eta nola egin gura ditugun etorkizuneko zutabeak, ezta? Hau da, ze jende inkorporatu behar den, ze bloke sozial inkorporatu behar den, zeni konbentzituan nago Euskal Herria bere osotasunan kontutan hartzen bada, gitzen dikiru indar nagusiekin behar dira kontutan. Eta da, ezker abertzalea, eskuin abertzalea eta ezker espainol zaldea. Eta nik uste dut elementu horiek, gitzendik horiek lortu behar dira akordio bat. Berdin dit nola heltzen den horretara, edo zeintzuk gehitzen diren. Baina nik uste dut horrelako adostasunik gabe, ibiliko garela betiko leloetan, eta nekez ibiliko garela gauza berriak egiten, ez da? Nolabait, bi bloke handi dagoz gure gizartean, jente erdia abertzale sentitzen da, jente erdia espainol sentitzen da. Orduan, proiektu bat egitekotan, proiektu hori adostu esan behar du. Eta egiten dikiru sujetu beharrezkoak dira. Gauza da, jakin nahi zen dutela, nola hartzen duten erabaki bat, zer suposatzen du nire lehenagoko bizitzarekin, auskerak edo ez. Nik uste kantuak ni aukeratzen hauela, ez? Nik ez dut kantua aukeratzen. Txiki-txikitatik dakit kantuan egin nahi dudala, gero beste auto batzuk egiten ditut eta hori aparkatua bezala gelditzen da. Baina hori hausten denean, eta ez alderantziz, hori hausten denean orduan badakit ziur kantura jo behar dudala. Kantura jotzen ari naiz nahi gabe, instalatzen naiz erabat lasai, badakidalako hori dela nik egin behar dudana. Eta gainera, deskubritzen dez, segidan banekien agian lehenagotik, minarentzat, musika zein den baliagarria. Baina horrek etzian nahikoa, niretzat ez nuen nahi terapia bakarrik izatea. Nahi nuen sortzea, zenbait zehakin prejuizio aurre iritzi establezituekin haustea. Eta gainditu, agian neonek ere ez bainuen sinesten hori egiteko gai izango nintzela. Eta horregaitik, lasaitasun handian edo batzutan larrian kantuan sartu nintzen, buru belarri.